40. De Naguf alza los brazos, hijos del pueblo español. La jarrita está... Oye, casi genón. Cara solo canta tu genón. Ahí ya... Neko normala zan. Leheneko gauzak, goizeko zortzitan, venga, banderak igo, zea, espainola, frangista eta tradizionalista, hiru ezin. Eta haik igo, eta kara azua kantatu denak. Oie, azteko goizia zortzitan. Ni gogoratzen dutena da, ikasi behar genula, oi, reformazion del espiritu nazional, oi bai, etzaitxastuko. Goizetxe duten, erakusten, Euskal Herriko errekak eta irri joaz izena zuten. Nik Espainiko guztiena badak izkit, provintzi guztiak, denak. Eta izenak aldatzia eta lista pasago eta beti esaten mentzon. Amada Mitxelena. Eta berez Maite izan bertzen, bineo eta geho, bai, holako kontuak. Eta kuadernoa genuen eta lehenengo horrian genuen bandera espainola. Margotua. Eta orduan nik etxera ematen itxun, ematen nuen kuadernoa eta nera etxera PNV-ekoa zen, gara jartan. Eta kuadernoa ezintzun begian eta amak esaten zitzen zuaz eskaileretara eta inan lanak. Euskera, grazia zegoen. Dena erderaz egiten genuen. Erdera ikasi nuen eskolan. Eskolan ikasiko nuen, porque itxian dena euskeraz egiten genuen. Etxean beti euskeraz, baina eskolara junta gaztelaniaz eta orduan ba... Eskolan zeuden lagunak, orduan lagunaiekin erderaz itxentzen nuen, kalea atera eta haiekin erderaz itxentzen nuen, baita ere. Naiz eta denak etxean euskeraz egin. Ez gure garaian, eskola euskeraz ez zarretzen nire bilintzen garaian, ez, erderaz. Dena erderaz. Maizte bai, kastilean nuen, bat binipin, beno denak ebai orduan, harik nahi alde zantziken. Maria, te voy a mandar a Rusia, ui? Ake, aprendere castellano. Gaurra zein maten txingu eitzia, nahi zuen gu castellano zaitzia eta... Gero jardar, zitzen genuen galean. Ez genuen egiten, euskeraz. Horia tristena, ez genuela euskeraz egiten. Euskeraz itxian bai, eh? Hombre, guenatxa eta guenamakin den euskeraz. Tatxakin de bat, etzu nahi haitu erderaz. Erritan itxin zehiu. Eta guen itxian, atxak izugarrezko erritak maten zegoen. Eta, pixka koizkortu ginean ea, konbertsazioak eta zeak eta erderaz da. Atxak, nik entenditu behar dute hemen zehitza egiten den, eta arrakerretan, joe, eta moztu jentzigun, zera konbertsazioa bak izo zebeti zazioan, eta atxakatik ez balit. Egiritzen zizeizun erderaz hitz egitia zela, eta kategoria, osea, eta erritan ere ematen ziguten, euskaraz hitz egin behar dezutela. Ogozak eskolan dena erderaz egiten zen eta bakizu. Itxian, Baskaiko garaian da, izketan nahitzen ginean, eta nik erderakadak nahi izaten itxun. Bota, banakila hori ikasten nahi nintzala esateko. Eta egun batean goatzen az, arraia rebosatua jarri zuen amak. Eta ona zehon. Eta esan, ez da moi hermoso. Eta dena farrez. Eta gu, jo handikan, lezo herrira junean ian, han bai, igual sumatu guen gehiago, kanpotarrak, euskalduna, bazarretak eta burulak ian zeuta. Eta gu bazarretak beti ez da oipuzkak, eta kanpotea ditortzen zen behar imatzuek, orduan beti zai ezen zin, gui humilatzen burulak ian, eta oipasak egin bai. Eta bazarri batzuk inguruan zeudenak, herriko eskoletara etortzen ziren. Eta haieke erderaz, eta gaina etzekiten ia erderaz, eta zin gehiena erderaz haitzen ziena. Ego alguen artian batzuek, baina beraiek ez nabaritzeko ez, baserritarra ziela. Nik uste torregatik ingo zutela, ez tekit. Eta, bueno, eta gaina kalian, hemen bizizien, karen nagusien bizizien guarreziak. Eta, karo, karen nagusien neuzi momentutan topatzen ditun. Karo hartu ziuten menta, Guzten bagutxia eldudiela, xirikan, behi pasarte. Nire amak ez duen duen, behin San Juana joan, eta ez dakit euskerazi no zerbait jaintzuela, eta hilak hartzela ematen zutela. Barri joan ere, euskeraz egiten bazi zuten, habla en cristiano. Kalian ere, bai, beste batzuk bali mazien, harren batzen mazien, habla en cristiano esaten zizutela. Garo, batzutan gu akomplejatu agaritze ginen, esaten zeguten gu euskeraz, eta bai, abertzi habla en cristiano, esaten zeguten.
komplejua bezala, ez? Osea, euskera zitzei, nola jongo ditzen ba, dantzengo aldugu? Kalabaza segura! Belamos! Komplejua zaten zizun, bildurra bezala euskera zitzeko. Zoda euskera negala zitzikoten, jode, Pamplona nahi jarrematu benun kristuna. Euskera mintzatiagatik. Izketan eginean, partidu ikusten, da nik esan egon. Hoxe, hau oberenak iazikoik. Eta gizatzen bat aldamenean zeunak, uste no saben que está prohibido hablar en basko. Nino, hoxe, bazen hemen dek, hoxe agazo. Si, igual iztorratu gozio eta militarra igual izango izan, da. Bildurra, bildurra, no? Nino, hor du, euskera azgalazia zeun da. Zigo, no?